Arratsaldeko 3:04 hurrengo egunean ari gara grabatzen bideo hau ere, Altunak eta Imazek Peña eta Martijaren aurka atzo Donostiako Atano 3. jokatu zuten, binakako Masters nagusiko ligaxkako 3. jardunaldiko 2. norgehiagokaren analisia egingo dugu. Altuna eta Imaz ziren favorito, baina Peñak eta Martijak pronostikoak hautsi zituzten 22 eta 17 irabazi ostean. Gogoratuko dugu Jon Ander Peñak Iñaki Artolaren lekuan jokatu zuela, aleiarrak bai baitu austura txikiren bat edo, eta ondorioz ez zuen atzo Donostian egoterik izan. Gogoratuko dugu baita ere Altunak eta Imazek irabazi egin zietela Santiago Egunez Ermuan Elordi eta Albizuri 22 eta 13, eta Artolak eta Martijak berriz aurreko jardunaldian Zarautzen, hauek Saninazio Egunez jokatu zuten, 22 eta 16 galdu zuten Jaka eta Zabaletaren aurka. Beraz, puntu premian zen Artola Martija bikote titularra, eta puntu hori eskuratu zuten. Hasieratik Julen Martija oso egoki ikusi genuen, pilota ongi arrotzen, askotan ezker horman sartzen eta orokorrean Ander Imaz dominatzen. Egia da, orain arte Julen Martijak Mastersean jokatu dituen norgehiagoketan bietan atzelari indartsuagoen aurka jokatu behar izan duela, bera baino atzelari jotzaileagoen aurka, batetik Iztueta eta bestetik Zabaletaren aurka, biek ala biek orokorrean Martija baino kolpe gehiago dute, eta atzo berriz indarrak nahiko parean zituzten bi atzelarik jokatu zuten, bai Martijak eta bai Imazek, eta Martija nagusitu zen partida hasieran. Hala ere, oso berdindua joan zen hasiera hori, une oro, baina azpimarratu nahiko nuke batetik Martijaren joa eta bestetik Peñaren jarrera. Ez da sekula erraza izaten beserie mailan jartzen zaituztenean gero lehen mailan jokatzea. Peñari ere gainera badakigu alako egoerek batzuetan erasaten diotela, baina atzokoan etzen horrela izan. Hasieratik jarrera zorrotzarekin kantxaratu zen eta tanto ederrak egin zituen, eta bestetik Jokin Altuna zer esan, naiz eta galdu, erakusten ari da partida asko jokatuta ere beti jokatzera irteten dela, beti jarrera horrekin, eta Izar handiaren papera bikain betetzen ari da uda honetan zehar Jokin Altuna. 12 eta 9 iritsi ziren lehen etenaldira, hor arte Martija nabarmen nagusitu zen, Peñak ere aurrean tanto onak egin zituen, baita Jokinek ere, baina galdu ere egin zuten apur bat, Peñak eta Martijak, eta behar bada horrek kondenatu zituen apur bat partida geixeago luzatzera, bestetik Jokinek ere pilota batzuk galdu zituen, baina orokorrean esan nuke partida ona ikusi ahal izan genuela, eta alde horretatik behintzat inongo aitzakiarik gabekoa izan zen. Bigarren zatia ere oso berdinduta joan zen, bi tanturen aldearekin besterik ez ziren iritsi bigarren etenaldi horretara, eta hor ja esango nuke Peñaren maila igo egintzela. Imazek naiz eta ongi jokatu zuen, ez zuen nagusitzerik izan, eta horrek aukerak asko murriztu zizkion Jokini, eta bigarren zatian horrune erabakigarrian urdinak gehiago izan ziren nabarmen. Peña kolore guztietako tantoak egin zituen, bai txokoan pausatutakoak, bai eskuinez hormabikoaren bitartez efektuarekin, tanto ikusgarriak egin zituen. Jokinek tantoren bat edo beste bai egin zuen, baina batez ere une erabakigarri horretan esango nuke Peña aktibatu zela, bazekiela zeintzen bere egin beharra, eta egin behar hori bide honetik hartu zuela. Eta azkenerako 22 eta 17 amaitu zen, puntu oso garrantzitsua hasieran esan bezala Artola Martija bikote titularrarentzat. Une honetan puntu bat dute, Altunak eta Altunak eta Imazek 2, beraz oso puntu baliotsua esan bezala, eta hurrengo partidetan ere ongi etorriko zaiena, inolako zalantzarik gabe.
jada atzean geratzen ari zen bikoteetako bat zen, Larrazabalek eta Rezustak eta Elordik eta Albisuk ez dute punturik, ez da ere, Artolak eta Martijak jada lehena eskuratu dute, eta beti lehenengo puntu hori eskuratzeak ematen dizun konfiantza horrekin kantxaratuko dira urrengo egunetan, pentsatzen dut Peñak jarraituko duela Artola ordezkatzen, beraz horrelaxe kontuak. Gogoratu, Peñak eta Martijak 22, Altunak eta Imazek 17 Donostian.